filosofia eta nola berehala zurgatu genuen bere kontzeptu eta ideiak eta berehala atera zirela emaitzak, ez da. Lehenengo momentutik etorri zenetik, niregan konfiantza handia erakutsi. Oso hurbila da, asko hitz egiten du gurekin eta hori estafarekin ere asko hitz egiten du eta hori azkenean talde oso hurbila gara eta bera ere bai. Goatzaiz, sagarratu gitzenean eta bera hemen zegoenan, lehenengo aldiz ikusi nuen eta asko guztatu gitzenean, zegoelako oso tentsioa eta niri horako entrenatzaileak asko gustatzen zaizkit eta hori irudiok horrekin diratzen. Gustu lehenengo aldiz izan zen partidu amistosoren bat, Osasuna Numantzian, uste dut Almansan jokatu genuen partidu amistoso eta nik uste dut lehenengo aldiz izan zen hori. Bai niri eta jokalariak oso posi daude, entrenamentu motxak, intenso... Nik uste dut Iagoa Osasuna taldearentzat pertsona proiektua dela ez, ikusten da nola jokalariekin oso hurbila den, bera bezalako entratzaile gehiago egon bago lirateke eta ea Osasunan urte askotan egoten den. Niretzako Iagoa oso hurbila da, jendearekin beti dago hor, gurekin etortzen denean beti galdetzen dugu nolakoa dagoen taldea, nolakoa zen, hori niretzako pozgarria da, mutiko lehenengo entrenatzailea hor egotea eta zuri galdetzea nola dagoen taldea eta hola positiboa da, ez. Eta ikusten dute dela pertsona bat oso hurbila, ez, jendearekin hitz egiten du, Iagoa oso pertsona gertukoa da, egunerokotasuna oso erraza egiten da berarekin, eta berak gurekin daukan harremanan ikuste da berak ere zalegoarekin edo kanpokoekin daukan harremanan berdina, ez ematen duen itxura jatorra oso gertukoa eta egunerokotasun hori errazten digun pertsona bat. Nik erango nuke Osasunako zalegoa beti definitu izan garela leialak bezala, baina leialak izateaz gainera anitzak bagarela eta Iagoak aniztasun hori elkartzeko batzeko gaitasuna izan duela, pertsona arruntze, naturala, gardena delako. Sinesten duen hori defendatu eta bultzatu duela, eta nik uste dut euskara ere adibide argi. Kaixo Aiarren, ez dago besterik, so edo arren. Piztinara egingo dut salto alare, urik dagoen jakin gabe. Ni euskalduna naizen enean, olako pertsona bat hurbil izateak ematen zian olako gertutasun puntu bat izatea ere berarekin, ez? Euskara beti izan du, aldarrikatu izan du, ez? Eta aukera izan dut guztietan euskarara jo du. Pixka bat ere aldarrikatu nahian euskarak gizarte honetan Nafarroan daukan presentzia eta normalizazio nuntz, ez? Eta guan, ni beti gustura egin naiz berarekin alde horretatik eta goraipatu behar Iagoaren lana euskararen defentsan eta euskara plazaratzen nahi horretan. Etortzen denean hitz egitera, eta zerbait galdetzen dianean beti euskaraz hitz egiten dit eta gero estafarekin eta euskara dakigun jokalariekin ere beti euskaraz hitz egiten du. Gurekin adibidez euskalduna garenekin beti euskaraz hitz egiten du eta hori gustukoa da. Ni sartu nintzenean euskara jokalari batzuekin egiten genuen bakarrik eta igual tekniko bakar batekin, orain euskara aldagelan gehiago entzuten da jokalariekin eta gure artean ere. Ez da berdina guk euskaraz hitz egin edo berak akto ofizial batean edo prentsaurrekotan euskaraz egite horrek ikuste euskarak indar gehiago hartu duela. Bertsoa botatzen. Euskal Kirola ere bultzatu du Labriten askotan armailetan. Euskal Herrian ere parte hartu izan du. Nik uste dut ekintza txiki horiek futbolan ez ohikoak direnak egiten dutela pertsona bat handi eta hortaz dago dela horrelako konexioa gurekin zaleari. Eta hori garrantzitsua iruditzen zait ere, haur eta gazteriarentzat euskal erreferente gutxi edo eskasak dauden momentu honetan olako figura handi bat euskalduna izatea, ez eta hor beti erakutsi izan du
ospakizun guztitan bere interbentzioak eta euskeraz egin izan dituela, euskera hutsean, euskerari dagokion tokia emanez. Berak erakusten du gustora dagoela eta zalegon aldetik egen ikuste dut gustora gaudela berak, urtean ikusten baiet, urte barrasta jarritu nahi du Osasunak. Iruñeko Komunikabideak fundazioaren xedearekin, oinarriarekin. 2011an sortu zen interes sozialeko fundazio pribatu gisa Eugenio Arraiza kulturgizonak sustaturik. Ahozko ondarea sendotu eta finkatzea du helburu zentzurik sakonenean eta bereziki ahozko jarduna euskeraz. Horren aritik, era askotako jarduerak antolatzen ditu, bai bere kasa, bai antzeko xedea hauten bertzelako erakundeekin ere. Gaur, Iruñeko Komunikabideak fundazioak saria emanen dio Jagoba Arrasate Osasunako entrenatzaileari, bere eguneroko jardunean, bideoan aski ongi entzun dugu, euskarari ematen dion ospe, bultzada eta ikusgarritasuna eskertze aldera. Gure gaurko protagonista aski ospetsua da, deneko ezagutzen duzu, baina ezagutu dezagun are hurbilagotik, horretarako hitza emanen diot Reyes Irintxetari, solasaldia eukitzeko, eta bitartean musika Xabi Olano Antoniana, Iruñeko piano jotzailearen eskutik joanen da, orain arte entzun dugu, mila esker, zuena da hitza. Nafarroa anitz honetan esaten dute oso gauza gutxitan bat egiten dugula ia nafar guztiok. Eta horietako bat da, zalantzari gabe, osasunaren aldekotasuna. Futbolzalea izan ala ez, nor ez dago osasunarekin. Eta zer esanik ez, Nafarroan horren garrantzitsua den erakunde honetan euskara presente eta bizirik egunero ikustea oso pozgarria da euskara maite dugun guztiontzat. Klubak aurrera pauso handia eman zuen 2017an onartu zituen estatutu berriekin, non zehazten zuen osasunaren hizkuntzak bi direla, gaztelania eta euskara. Osasunako zenbait jokalari, kirol teknikari, komunikazio arduradun eta milaka zale eta euskaldun eta euskaltzale erreferenteak izan dira eta badira bide berri honetan. Baina euskarak aliatu bereziki ona aurkitu du Jagoba Arrasate entrenatzailearengan. 2018an iritsi zen Osasunara eta taldea lehen mailara eramateaz gain euskararen presentzia ere lehen mailara eraman du eguneroko lanean, zelaian, prentxaurrekoetan, elkarrizketetan eta plaza jendez mukuru beten aurrean botatako bertsoekin. Horregatik guztiarengatik gaur bostekoa saria eman nahi dio Iruñeko Komunikabideak fundazioak eta hau gainera aukera egokia ere iruditu zaigu Jagobarekin solasalditxo bat egiteko eta gaurko arratsalde honetan eta hobeki ezagutzeko ongi iruditzen bazaizu, Jagoba. Bai, arratsalde honetan eskerrik asko danoi lehenengo etortearren, eta nitzako gaur egun berezi bat da, azken baten entrenatzaile eta emoten dugu gure helburu bakarra igandetan irabazti dela, baina aurretik pertsonaka eta nik nauk esan azpi helburu batzuk, Iruña heldu nintzen eta azpi helburu egitako bat zen euskeriai bultzada hori emoti, eta jakitsi badagoela jente bat hori baloreten da bena, nitzako hori oso posgarrixia eta asko beteten haitxu, beraz, eskerrik asko da nahi. Jagoba Arrasate Leustondo. Bai. Bizkaiko 1300 biztanleko herri txiki batean jaioa, Berriatuan, zuek esaten duzuen bezala, osoki, duela 45 urte. Irakasle moduan hasi zinen lanean eta kirola maite izan duzu betidanik, futbolean, pilotan, txikitatik ibili zara beti kirolaren inguruan, ezta? Jagoba, nolakoa izan zen zure ezakita urtzaroa, gaztaroa, nola gogoratzen dituzu urte horiek? Oroitzapen oso politxek, ez gu
baserri baten bizi ginen, eta ginen 8 lehenguzu, eta orduan, ez ginen kalera jaitsi behi itzen, ez? Azken baten baserri zen 8 lehenguzun artin, biltzi ginen jolasin. Oso posik, eta beti oso lotute berritxuri, ez? Barrun dauketen zer da, beti nahi zen zehot bebai, edo zintokire jun da jakitsi berritxuarra nazela, ez? Beti hasieran zalantzo hori neuken, ez? Euskera batuan edo berritxuarrez berbain, eta badakit batzuken nahi txule hain ondo ulertzen, baina bebai irutzegate garrantzitsu dela, ez? Euskera batu bakarrik, ez? Euskalki pilo badaz, ez? Eta zentzu horretan, berritxuko euskera hori zabaltzi garrantzitsu irutzegate. Eta, oroitzan oso politxe gaztetan, ez? Danok eitzen gendun, ez? Nahiko bihurrixe ginen, 8 lehenguzuen artin hor, batera bestera, futbolin, pelotan, denetarik eitzen gendun, eta, gero ja juntzan, gaztar hori aurrera, eta, ja, zigin ikasketakin, eta futbolaz ja bizkat zerixua, eta, gaur egun, amenga. Pilota bat beti gertu, ez? Oaloia, edo pilota, eskupilota nahitzeko? Bai, berritxun beti egon da 6. puntarako joera hori, eta nire lagunek 6. puntan jokatzen duen, nik eskupilotan, markinako eskolan biltzen ditzen eskupilotan, eta gero futbolin bai, ez? Nire haitxe mutrikuarra eta mutrikuko talde baten apuntau nindun 7 urteaz, ja, debako ondartzako futbol horretan, futbol playero deitzen dena, eta hortik hasi eta gaur arte futbolin, ez? Bai, eta zaletasuna baduzu, pilotarekiko eta... Bai, beti, futbola ogibide bihurtu da, lehenengo nire pasiñoi esan, eta oino ogibide bihurtu da, baina bai, peloti asko guztate jate, bai, esku peloti, bai, 6. punti bai, gainera gure kirola da, eta hori bultzatu inbida. Aizu, eta parranda zalea ere bazinen, ez? Hori entzun dugu, beste elkarrizketa batzuetan bintzat. Agian kuadrilako zintzoena zinen zu, gero partiduak izan entzen ditulako, eta alakoak, baina hor parrandaetan ibiltzen zinen, eta oso gustukoa omen zenuten besteak beste, Zutagar taldea, ez da? Eta zer, haien atzetikan ibiltzen zineten herri-zerri edo nola zen kontu hori? Bai, kuadrilan garai horretan futbolin eta biliran kotxinik eruten aban, eta formalena orduan nintzen, gero ja, abixkata aldrebestu ginen igual, baina bai, hori, uda bat egon zen, Zutagar ustete jakun, eta orduan herri diferentietan jote banez udan, egun baten Bergaran, beste egun baten Gasteizen, beste egun baten Nafarroan, eta orduan eitxe gendu, euren arabera plan hori ez, eta uda bat egon zen, ez dakiz emat aldiz ikusiko den Zutagar, baina igual, hogei bider, eta aprobetxetan Zutagar ikusi, gero bertako herrixetan pixkat ibili, eta buelta, eta bai, hortik dator hori. Bueno, musika maite duzu, ikusi zaitugu kantuan, bertxotan eta bestela ere bai, ikusi zintugun Gaiarren, horre kantu bat gara, Jon Maiarekin eta bar, Gatibu Gernikarrak ere oso gustuko dituzu, baina entzun dugu kanta bat bereziki maite duzula, hauxe. Kantu den, Amaizen negua joan data, zergatik gustatzen zaizu bereziki edo? Ez dakit, Amaiz berez gustatzen jate, eta Amaia arranteria pilo bat, baina ez dakit, hau kantu entzun hori, ez dakit olan barrure sartze gatzun zozerrez, eta moten du gainera ez dela modatik pasetan, ez? Gaur egun edo zu momentuan entzuteko abesti bat, eta gero ja letria bizkat erreparatuz, ez dakit, ez? Negua joan data, eta askotan guk bai bizitzen eta bai futbolin momentu txarrak gutxen dugu, eta gure negu gordin hori izaten da, ez? Eta askotan horri buelta monbidotze gut hortik urten, eta askotan betzen, venga, negua joan data, etorriko da udaberrixe, etorriko da argitzasune, eta horraz beha baduk bizkate lotura bat. Hori da, beste aukera bat, ez? Etorriko da. Aurrera enbidala, eta bai. Hori da, gainditu dugu negu bat gehiago, ez da? Hori da, ideia. Eta, bueno, futbol jokalaria izan nahi zenuen, ez? Bai. Eta, bueno, Eibarren hasi, Amorebietan bukatu, bukatu arte, 10 urte zibili zinen futbolari gisa, ez da? Eta nolako etapa izan zen, ura, zuretzat? Oso, posgarrixi ez, azken baten talde desberdinetan ibil nintzen, gehi eixen bat, bigarren B mailan eta hirugarren mailan, eta asko disfruteten aban, eta gustate jaten,
futbola guztetek jaten horren disfrutau itxena, bai entrenamentukin, bai partidukin, azkenengo urteetan ja irakasle ogibide horraz pixkat ustartu bai ez, irakasle eta gero arratzaldetan entrenamenture jun, eta horretzapen oso politxek, jakinde pixkan dire neurri hor zauela ez, bigarren maila hirugar hortik nabala pasetan, eta horra zinitzen ja pixkat ja urtik aurra junala, baina entrenatzaile modun pentsetan be bai ez, ja jakinde banitzela gora helduko. Bai, ja ikusten zenuen utzi beharko zenuela, ez? Eta... Utzi baino gisa, 30 urteaz edo lan ja zinitzen entrenatzaile tituluk eta ateratzen, ez? Eta hor ja azkenen urteetan jokatzen egon arren, ja bai banauken entrenatzaile joera hori, ez? Ja gisa pentsatzen entrenatzaile modun, jokalari modun baino, eta entrenatzen oso gaztea zinitzen. Baina gustora ikusi zenuen horrek betetzen zintuela, ez? Bai, eta azkenengo urtietan, gogoratzena Beasainen adibidez Maniz Mandiola, entrenatzaile gero famatu izan dena bigarren mailan, eta berazan entrenatzaileetan nik jokalari, baina nik eitzen itxune informik eta gauzak, eta ja entrenatzaile modun pentsatzen naban, eta askotan esatzen, ze aurrelari piniko dugu, eta nintzen aurrelari bat, eta esaten, besti pinik gauz, ez da, ja entrenatzaile modun, ja jokalari modun baino, eta hori izan ja lehenengo pausu gero entrenatzaile izateko, ez? Bai, eta, hor berritxun, hasi zinen entrenatzaile gisa, gero Elgoibarren, Real Sociedadean, ere bai, bilizinen, Numantzian gero, Sorian, eta gero Sasunan. Beraz, ezakitu, orain ja ikusten duzu zeure burua hor gustora, entrenatzaile gisa, mister bezala ongi sentitzen zara. Bai, herrixena zenitzen lehenengo, herriko gaztekin eta oso gustora. Gero ja Elgoibarrek deitzen dutunen, 3. mailan ja gauzak pixkat ja zerixua di, ez? Eta Elgoibarren 2 urte da gero, kasualidadez, Bitxor Alkiza zegoen Realeko oinarriko futboleko zuzendari modun, eta bero etorrezan nire bile, Realera juteko, ez, juvenilietara. Eta gero handik, lehenengo taldera, eta aldrebez gero, ez, gero nik deitxunetan Bitxorri nigaz etorteko, ez, aldrebez. Eta bai, Sorian 3 urte zoragarrixek pasagondu zen, eta oin hemen, ez gendun espero, baina 6 urte, eta, futbol profesionalinez eta bape berreza disfruteti, eta hemen momentu askotan disfrutagoen dugu, eta hori da baloretzen dugun gauza bat. Osasuna etorri zinen, baina Bitxorrekin esate baterako, 3 etorri zineten, eh? Sergi Perez da prestatzile fisiko hori, Soria joan ginen Bitxorretan bakarrik, Sorian ezautu gendun, prestatzile fisiko modun, eta 3 etorri ginen Iruña bai. Eraz, taldean lan egin beharra dago. Bai, talde lana gaur egun garrantzitu da, eta kudeatu inbidozu pixkat, delegau bai eta konfiantza oso ukibidozu, ze gaur egun entrenatzaile bat ez da heltzen tokidanetara, eta lantalde hon bat eukitxik asko laguntzen dago. Eta, hor dituzu, 25 jokalari gazte, ospetsu, dirudunak, jokalari bakoitzaren atzean badago nola baita esateatik enpresa moduko bat, ez da, hor daude bere coachak, bere managerrak, aholku emaleak, nutrizionistak, en fin, sekito guztia, ez da. Hori dena nola gobernatzen da? Amamaren akuilua erabiltzen duzu, horretako? Batzutan, bai. Bai, izan duzu modun asko aldatu da futbola, ez? 25 jokalari, danak izan di oso onak, ez? Danak lehengo izan di beran auzoko honenak, gero beran taldeko honenak, gero klubeko honenak, eta jundi filtro horiek gainditzen, eta oin derrepente 25 jokalari, eta 25-etik 11 jokatzen da bakarrik, eta beste 14 eurek esan da, ni ona izen bana, oin zergatxik ez dut jokatzen, ez? Eta gero zuk esan duzun atzetik interes asko, ez? Esan duzu representante hori, nutrizionista hori, entrenatzaile personal hori, asesor fiskal bat, ez dakit. Eta interes asko da, eta horri dani jaten emon bijakue, eta orduan ez da erreza bakotxak beran enpresa txiki hori dauke, ez? Eta orduan, gu saiatzega, ez dakit, normaltasunetik, naturaltasunetik eitzen gauzak, daz jokalari batzuk hori ondo ulertzen da benak, beste batzuek geixa kostete jakue hori, baina, nik uste epe luzera jokalarisik ikusten badu zure erabakisek datozela, kirol alderditxik eta naturaltasunez, nik uste hori hobeto dala, ez? Eta gero, zenturetan Osasunan horrek ikusten dut oier, ez? Oier modoko jokalarisik egutsi gutzako lujo bat izan da, ez? Azken baten asko lagundu dozkue gestino horretan, ez? Olako adibidik izeti eurek, ez? Ejemplo aldetik eta jokalari asko errestun eurek sartu dabe, eta gutzako hori oso posgarrixe da, ez? Azken baten
eurek lagundu duzku horretan, eta olako kapitainek eukitzi, asko laguntzen dago, segurazki beste talde batzutan gauza gatxauk izango di. Eta entrenatzaile baten lana nolakoa da? Ze, kirolaz egin behar duzu, futbolaz eta, baina pedagogiatik ere asko dauka, psikologiatik ere asko dauka, ez da? Nitzako pedagogia da bizitzeko era bat. Ze azken batean, irakasle izenat hori ikasiotu bai, eta ni pedagogi guztetak jate erabiltzi, beti iztozu asmetan ez, baina ez futbolin bakarrik, ez? Eskolan beran gara izan eta familizan bebai, eta umikin bebai, ez? Bizitzeko era bada pedagogisi, ez? Gure lana, azken batean, entrenamentuk prestatu, metodologi hori, aurkarixek aztertu, hori, azken batean, ez da gatxa esan daigun, ze azken lan talde badaukezu, ez? Gatxa da barrurekoen bidozun lan hori, ez? Azken baten, 25 jokalari daukizuz goxaia belarrisek tente ia zer esaten dozun, ez? Eta zuk esaten dozun arabera eurek segixen, baina gaur egongo gaztik segixen neurtzen dabe, ez? Hau oso goixen da, oso behien da, kreditu asko gelditzekako, ez, kakainde da, orduan, karo, zuke transmititzeko, nintzako garrantzitzuena gaur egun da transmititzi, ez? Eta transmititzeko lehenengo enbidozu barrureko lan hori, eta zelan haitzen duzu barrureko lan hori, zeure prestatu inbiza, eta zupe zeure trekimailuk erabili bidozuz, ez? Eta hori da gaur egun segurazki gatxena. Ze besterako badaukegun jenti eta oitxutegat hori, egin aldogu, baina pedagogia edo psikologia lan hori, nik uste gaur egun oso garrantzitsu dela. Bai, tratu humano hori ez da, aurrez. Azken baten jokalarizian errendimendurik onena nahi dozu atera, eta errendimendurik onena aterateko, azken baten zautu inbidozu, eta fibra hori ikutu bidozu bai, eta empati puntu hori uki bidozu bai, eta ez terreza, ze beste kirol batzutan, segurez kirol honetan postu bako txin bi jokalari daz, eta euren hartin borrokatzen dabe. Eta askotan zen, jokatzen ez dagoen horrei beraz basa eta buelti moten badotza, eta zelako ondo. Baina orduan besti da gero jokatu barik, eta orduan da bukatzen ez dan gauza bat, ez? Familia aipatu duzu, eta familia ere garrantzitsua da, 3 umeren aita zara, eta zuek entrenatzaileak nomadak zarete. Nola dara mazu hori? Ez dut asko urten etxetik, azken baten. Realin egon ginen Itziarren bizi ginen, erabaki gendun Itziarren bizitzi, gure Irandor Itziarku da eta Itziarren geunken etxi eta ez aldatzeko pixka bizi modu hori. Gero Sorian jun ginen alaba nagusixaz, eta 3 urte eta oso ondo, euskera erderei pesak izan, nire alabik eta nik esi ban erderaz, eta gaur egun gu baino gotu itxen dau, zer erderaz ikesi dau Sorian eta guk Euskal Herri zen, orduan gu baino gotu itxen dau erderaz. Eta gero Realin egon ginen momentu horretan Jaixo San Luka, Sorian egon ginen momentu horretan Jaixo San Luka, eta gero niko Jaixo da Iruñan egon gazen inez, 3 seme alaba, eta ez da errezaz, azken baten eurek ondo badaz, gu gure lan horretan aldogu zentrau, baina eurek espadaz ondo, ez dakit, oreka hori mantentzik gatxau da, eta zentzu horretan, mutiloan lehenko gunetik oso ondo hartu gaitxue, nire Andri eta 3 seme alabak oso gustora daz, eta nibe bai, eta hori, ez dakit ez, oso garrantzitu da horreka hori mantentzeko. Bai. Beste kanta bat daukagu, nik uste dute zure gustokoa dena ere bai? Gustora, sentitzen zarete hemen Mutiloan, Iruña herrian, bota zenuen Mutiloako festetako txupinazoa besteak beste. Tijuana Blu beti guztoko izan jaten taldea, eta beste hau bereziki eta gainera zaten da jodeke binz ez da kapital, eta, klaro, Iruñan oso gustora ga, Nafarroan oso gustora ga, eta Mutiloan bebai, eta, lehen zantu mundu ez da erreza hori, eta lehenko gunetik babes hori jaso izen dugu, eta oso eskertuta, ez, eta, 6 urte momentuz, ez dakit zema geixe izango dizen, baina etorkizun baten bebetikiko dugu, ez dakit, Iruñakiko eta Mutiloakiko maitasun hori seguru. Hemen Irulegi, Euskara taldeko kide batzuk badira, zure bailarakoak etorri dira zu laguntzera, ongi integratu zara, ez? Horre Irulegi eskolan, Euskaldun jendearekin, Zemelabak Irulegi
eskola juten di, nagusi joan jasi da institutu Mendillorrin, eta bai, euskera taldiaz beti harreman hori euki dugu, bizin modu guk mutiloan eitzen dugu, Iruña gitxi juten ga, eta gainera, Irulegiko esku famatu hori, bai euki gendun, eta bai, oso gustora. Bueno, eta bertsozalea ere, bazara, bertso eskolan ibili zinen, eta bertxotan ikusi zaitugu askotan, jendaurrean, eta inork ez du protestarik egin. Soilik euskaraz kantatzeagatik, Agian, misterra zarelako, mundu guztiak errespetatzen zaituelako, zergatik? Erdaldunek ez da belako ulertu, eta euskaldunek, ez dakit, beti amairan juten alako lako mesu potente bat, igual horraz gelditzen dita, ez da igual baloretan, ez dakit, neurrisek ondo jundizen, edo errimak aberatzak dizen, edo ez, edo hori igual galditzen di batzuk, ez? Iruditzazte bertzu dela momentu bat, adirazteko esan nahi dozune, ez dakit, era potente baten, ez? Askotan beti diskursuetan eta galtzen ga, eta zoze laburre bada bertzo bat gaina errimekin eta gauzakin, adirazteko modu potente bat iruditzen jaten. Dotorea da. Bai. Eta gainera, sormena eta imaginazioa eta adirazten duzu, hori ongi da, mezu potentea, are potenteagoa, ez? Bai. Eta, futbola zere itzein beharko dugu, noski? Negozio itzela da, munduko ikuskizunik handiena, hori badakigu. Zer da, une honetan, zuri futbol moderno honetatik gehien eta gutxien gustatzen zaizuna? Gehien gustatzen jatena da joku bera, ez? Futbola nire pasinio izan da gustatzen jatelako joku, eta joku hori aztertu eta bilakaera bat euki joko horretan, eta beti hobekuntza horretan buru belarri murgiltzi, ez? Hori da gehien gustatzen jatena, eta gero horrek dakarrena bebai, ez? Piskat, adibidez, hemen Iruñan edo Osasunakiko dauen sentimendu hori, pertenentzi sentimendu hori da nik ustot futbola duken gauzaik politxena, ez? Eta gitxien gustatzen jatena, futbolan ingurun sortu dizen interes guzti horiek, ez? Azken baten lehen kirol bat zan, eta ez dakit ja kirol bat dan, edo negozio bat dan, ez? Eta onartu bidan gauza bada, segube barrunga, baina hor barrun dauzen interes horiek ez jatez guztetan. Osasuna alde horretatikan igual talde txikia da, Sadarren barrikada entzuten da, esate baterako. Baina, betidanik izan da ere Osasunika, ez da? Talde txikia, hor, lehen mailan, beti, konplejo pixka bat ibili gara, baina, zurekin hori dena aldatu da, orain eroso gabiltza, bai talenbiziko maila handi horretan ere, ez da? Osasunika hori beti, eldunitzen hori izan doztien, ez? Beti daudela konplejo hori, ez dugu nahi geixegi hasi edo gure txikitasun horretan ahundixe gazela eta arro gauzela nahi dugun horretan, baina, nik uste dut, edo ez dut ulertzen kirola ambizio barik, ez? Eta zentzu horretan, jokalarixi esker, azkenengo urtik oso onak izan di, nik uste dut lehen urteku danok oroitzuko dugun zozer da, ez? Batez be, zazpigarren postu hori eta final hori, eta zelan piztu zen, ja basauen sentimendu hori, baina sentimendu hori ondino areagotu inzan, ez? Eta jente gazte horrek igual ez ezagutzen Osasunako ez dakit final bat eta Sevillan bizi zen gendune, eta nik uste horrek pausuk dizela, ez sinisteko gazena baino geixa, baina bai pixkat konplejo hori igual kentzeko, ez? Iazko izan zen itzela, behida zenbat gauza lortu zenuten, ez da? Koparen finala, postu gunean gelditu ligan, Europako lehiaketa handi batean, aurten ze makalago goaz. Esan tranquile, bai. Makalago goaz.
Nola ikusten duzu urtengo denboraldia? Bai, momentuz kosta itzen da, ez? Azken baten, uda gogor bat euki dugur, jakin edo ez, jokatuko gendun Europako lehiaketa hori, jokatu gendun, mina hundizien dozkun, ez? Burjasen aurkako kanporaketa horrek, ikusitxe gainera zelan junzan kanporaketit, 20 minutu faltan zailkatut eta horre minin dozku, barruraka eta segurazki jendiai bai, ilusina hundizi zeuken jentik eta bai gupe bai Osasuna Europan ikusteko eta bueno, ligan be gora beratzu gabiz, ez? Egize da, hor erdin mailan gauzela, ez? Baina ez da izen nahi gendun hasieri eta, bueno, eskaku gelditzen besteik, lanin jarraitzu, hobetu, eren bat egin dugu, ligako eren bat, ondio bi eren gelditzen di, eta dano nahi dugu geixara jun, ez? Iesko listoi hori hor da eta ez da erreza, eta beti itzal bat izan lehike ez, gainin daukegun motxila txiki bat igual, baina horregaz astuin biga, jakinde zer gazen, eta lehengo helburu eta helburu garrantzituna zein dangutzako, eta horren bile jun biga, eta iesko modun hori lortzen badugu denbori baino lehen, gero ja pentsauko dugu urrengo helburuetan, baina egize da, hasiera hau ez tala izen guk nahi gendu moduko. Bueno, eta bolada txarrak ere ezagutu izan dituzu. Bai, joder. 13 jardunaldi irabazi gabe. Eta arata guziz ere, inorketzuen zalantzan jarri, Jagobarekin segitu behar genuela, eta denak zure alde, eta hori, imaginatzen dut, zuretzako ere gauza polita izan entzela, ez? Bai, momentu kritiko bat izan zen, azken baten lehenko mailean 13 partioz hausun irabazi bari, normalin zure etxerako bidi hartu bidozu, eta gainera ez errezan barik, ez? Baina, sentitzen gendun, ez? Jokalarisek siniste bela ondino, momentu txarro batean gupe gauzak aldatu bigen duzela, baina gai ikuste gendun, barrun esaten dute, gai ikuste ginen aurrera ateratzeko hori, ez? Gero gainera momentu hor potente bat egon zan, kirol zuzendarisek urte banin eta mesu potente bat bota banin, eta horrek guri be indarrasko mondozkun, ez? Responsabilidade puntu hori, baina indarrasko bai, esateko, venga, aurrera eta hori da igual bigendun ez, eta, beti be jokalarisei esker, aurrera urten gendun, eta, momentu kritiko bat izen zen, eta, oso eskertute Osasuna bai presidentia, kirol zuzendarisai, eta bat ez be jokalarisei, ze bestelan ez ginen noin hemen egongo. Hor ikusi zen konexioa, ez da? Bai, talde asko esaten dabe horretan desberdinek dizela, baina esati ez da bakarrik demostrauen bida, eta Osasunak momentu horretan demostrauen benetan desberdine dela, eta sineste bala, ez dakit, entrenatzaile batengan, edo sineste bala igual gisa entrenatzaile batengan, baino pertsona batengan, ez, edo lantalde batengan, edo egiteko era baten, ez, eta hori da garrantzitzuena. Eta, argi dago konexio hori hor dagoela, eta espero dugu, horrela jarraitzea, urte askoan gainera, eta, hemen zu entrenatzaile gisa izatea luzaro. Jagoba Arrasate, benetan eskerrik asko, gurekin izateagatik, gurekin hitz egiteagatik, eta, nik uste dut txalo handi bat, eman barri dela Jagobari. Mila esker, Reyes, mila esker Jagoba elkarrizketa interesgarri honengatik. Hemendik aurrera erran dezakezu, igandetan bakarrik ez, asteazkenetan ere irabazte dituzula sariak. Goazen orain bortzeko sariarekin, eta galdetuko duzu zergatik bostekoa. Bostekoak kideen arteko agurra eta begirunea adierazten duelako. Bost hitzak noski eskuko atzei egiten die erreferentzia. Bostekoa luzatu, bostekoa eman, ekartzu bortzekoa, hori esamoldeak erabiltzen ditu ere. Eskola luzatzea, solas egitea bezala, elkarrekin egiten da, komunitatean egiten da. Euskarak batzen gaituen eta begirunea merezi duen hizkuntza da. Eta zorioneko egiten gaitu, milaka nafarrek egunero erabiltzea gure hizkuntza, hemengo hizkuntza. Guretzat, euskara azkenean naturaltasunari, zoriontasunari eta ere bai harrotasunari lotzen diogu. Azkenean euskaldunak gara eta harro gaude. Pagotxa da olako kultur altxor bat duen herrian bizitzea. Baina hizkuntza azken batean ez da ezer hiztunik gabe, ez da euskararen kasuan ere hizkuntza hori bultzatu, babestu eta sustatzen duten horiek gabe.
eta hori saritzea dator azkenean bostekoa. Erranen dugu, eskultura honen egilea, Idoia LH Olagoa izan dela, arte ederretan lizentziatua, eta berak azaldu digunez, lan honen bidez adierazi nahi du euskararekin lan egin izan dutela gure arbasuek, eta eskuetan eduki dutela indarra, eta lanean aritzeagatik ere bai zimurrak, eta hortxe agertzen zaizkigu eskultura honetan ere eskuetako zimurroiek. Igor dadila bada, Iruñeko Komunikabideak Fundazioko lehendakari Kike Diez Ultzurrun saria ematera. Eskerrik asko, Kike. Eskerrik asko. Sorpresa. Berriatuatik Iruñera, ta euskara mingainean, erabiliaz arlo pertsonal eta profesionalean. Emozioz betetako bertsoak, zorionaren muinean, ekintzez eta hitzez maitatuz, berdindu noren aurrean. Plazer utxadazu izatea, gure gidaritzapean, eskua luzatuz euskarari, horren modu fidelean. Bostekoa eman diozunez, taldearen izenean, omenaldi hau merezi duzu, bere osotasunean. Izugarria da 6 urtetan, gurekin egin duzuna, bigarren mailan hartu gintuzun, dena zenean asuna. Eliteraino igo gaituzu, erregekopan zer suma, ta Sevillara iritsi ginen, handituz elkartasuna. Eredu da zure hurbiltasun, ta eskuzabaltasuna. Prentxaurreko guztietan duzun profesionaltasuna. Jokalari guztien onena, ikusteko gaitasuna. Zure lanaren fruitu delako, gaur egungo osasuna. Gainditu duzu taldeak zuen, aurrez aurreko pareta, larritasun ta estuasunei indartxu emanez
buelta. Aurkitu duzu ontasun eta leian arteko oreka. Askorentzako eredugarri diren zenbat hausnarketa. Talde bat, hiri bat, lurralde bat, batzean jarriz arreta. Sadar zelaiko armail bakoitza, bihotz gorri ez beteta. Amets berrien bidean segi, humiltasunez kolpeka. Kapitaintzaren itxasontzian, izango gaituzu eta. Eskerrik asko, oso polito. Eskerrik asko. Mila esker, Bittori Elizalde, Iruñeko bertsolaria, arrotxapeakoa zehazki, indarrean datorren bertsolari gazten belaunaldikoa, hortxe, mila esker. Orain hitza emanen diogu Jago Berri. Mila esker. Bueno, bertzo zoragarrisek, unkituta nahi napiskat. Lehen esan dut moen, ari berezi badan hitzako, baina ez dakit, bideo ikusiot lehen aurretik eta batez beha oierren hitzoietan pixkate murgildute ez. 6. urti dau hemen, lehenengo 4 urtietan bai kapitaini eta entrenatzaldian mezu beti euskeraz junda, eta nik uste hori zen dela gakotako bat ez, euskeri pixkate bultzatzeko Iruñan eta Nafarroan ez. Azken baten, berak zan damon, ez da zer referente euskaldune asko, eta osasunan geixen berbaitzen daben 2 pertsonak kapitaini eta entrenatzaldi euskaldunek izetin nik uste hori oso potenti izan dela, 4 urtetan zier, ies eta urten kapitaini ez, entrenatzaldi bai, urrengo bat entrenatzaldi bai igual kanpotarra izango da, eta zentu horretan, beti heldu ginenetik, oierraz batera, eta ez oier bakarri, beste batzukin beti eukizen dugu helburu hori ez, bizkate euskeri aldarrikatzeko Iruñan eta beran tokixe itxeko ez, eta sari hau niri mondozte zuen, baina nik uste oierremoko pertsonak merezia dela, ze asko indabe euskerian alde, eta ez dakit, uste txalo babintzete merezia dela. Eta bukatzeko, ez dakit, sari individualak eta hori ez dakit, ze garrantzi dukien edo ez, baina momentu honetan amama dukegu 100 urte inde eta gaixoik eta azkenetan, eta ez dakizen bate aguntauko da ben, eta amendik bera jozarka handi bat ez, beran Magalin jaixo ginen, baserrixen, Zuepelin, euskeraz, abesten, eta gitxi gelditzen jako, baina amama hau zuretzako da bai. Eta bukatzeko beste maila bateko bertzo bat diagota aldoten motxa haue eta neurri txikisa haue eta guzti hori, amaitzeko. Nafarroan euskera izan gendun ilun, baina aurrera hein dugu jardun eta jardun, olako hizkuntzarik ez daukagu inun, beraz guztion artean bultzatu dezagun. Larai, laralai, laralai,
bultzatu dezagun. Mila esker Jagoba hitz eder hoiengatik eta mezu hunkigarri guzti hoiengatik. Uste dut hortxe dagoela azkenean jendearekin duzun konexio horren gakoa, ez? Bertzerik gabe, iritsi gara ekitaldi honen amaierara, hauxe izan dugu bosteko asariaren lehenengo edizioa. Esker bereziak gurekin ekitaldi honetan parte hartu duzuen guztiei, Bitori Elizalde bertsolaria, Reyes Lintxeta, kazetaria, Idoia Lehatxe eskultura egilea, hemen ez dago, baina eskerrak hemendik, Xabi Olano ere bai, piano jotzailea, ies egin du, baina hor zegoen, baita Euskal Herria Irratiko lankidei ere, saio guzti hau grabatu dutela, eta noski, Zibikaneko langile eta teknikariei eman diguten babes guztiagatik. Mila esker noski zuei guztiei bertaratzagatik eta gurekin